kontuen hartute oso garai despolitizatu baten bizi garela. Iruditzen jate jende askok ulertzen duela, ez dakit, futbol partida baten talde batekoa edo beste talde batekoa izatearekin, eta gustot oso beharrezkoa dela kontuan hartzean politikoki posizionatzea mugimendu batekin, ez dakit, espazio batekin, alderdi batekin, nahi duela esan momentu honetan errealitatearen analizirik zehatz eta egokiena egin eta hori gainditzeko potentziala duen proiektu politiko baten parte izango zarela edo horrekin bat egin nahi dozula. Hori ez da errez askotan, ez da komodo askotan, baina beharrezkoa bada egiten da. Hautatu behar da? Claro, beti hautatzen duzu. Bai. Horretan oinarrituta edo horretatik abiatuta egiten dut nire musika. Inor ez da nire gana etorri, nire musika nola egin behar dudan esaten baizik eta nik abiatzen dut nire musika ardura horretatik eta... Por supuesto. Baina igual exigituko dizkizute gauza batzuk, edo jarriko dira zorrotzago musikaria zarelako. Eta hori ere, ostia, pues nik ere badut margen bat nire kontra esan, nire akats eta zalantza horiek guztiak ere plazaratzeko. Osea, ez dut esan nahi horrekin, osea, bizi zaitezke perfectamente exigentzia hori zure gain hartuta eta bale, baina bai badela pisu gehigarri bat. Pertsona publiko bat bihurtzen zaren momentuan, nahita ez dut esango eredu bat, baina bai, kontuan arteko pertsona bat zarela, zeinak egiten dituen gauzak, abidez, nion pentsatzen nabil arduraz, zer esango duten elkarrizketa honetan, ez nigatik, ez nire buruagatik, baizik eta transmititu nahiko nukenaren arduratik, ez.